Egunon guztioi eta eskerrik asko gaur Musikagaz Fest 2025 jaialdiaren aurkezpenera gerturatu zareten guztioi. Ez da lehen aldia ekimen hau antolatzen dugula eta gure herriarentzat esanai handiko ekitaldia bilatu da. Horrenbestez oso pozik gauz, beste behin Amoribi eta Etxanon ospatzeaz. Argi dugu, Musikagaz Fest talentu gaztearen eta euskal kulturaren aldeko apustu sendoa dela. Jaialdi honek kalitatezko aisialdiko alternatiba eskaintzen die gure gaztei, eta horrez gain, ezinbesteko erakusleio bihurtzen da beren bidea ekiten ari diren euskal artista eta talde gazteentzat. Baina, erakusleio gisa balio izatea zaratago, Musikagaz Festek euskararen erabilera ere sustatzen du kulturaren bidez. Euskaraz sortu, kantatu eta sentitzen dugu, eta horrek gure kultura beraztu eta indartzen dau. Horixe da jaialdi honen helburu nagusietako bat, musika eta euskara uztartzea, gazteen artean lotura berriak sortuz eta elkarguneak errastuz. Beste urte batez, Musikagaz Fest posible izan da Amorebi eta Etxanoko udalaren, Bizkaiko Foru Aldundiaren, Gerediaga elkartearen, musika bulegoaren eta Zornotzako gazteen arteko lankidetza eta konpromisoari esker. Jaialdi hau, aipatu ditudan erakunde eta kultur eragile hoie guztiek, gure gazteriarekiko eta kultura arloan euskara sustatzeko dugun konpromisoaren adierazle da. Lankidetza horri esker, musika, gazte talentua eta gure hizkuntza uztartzen dituen ekimen bat sortu dugu. Gazteen sormenari eta adierazpen artistikoari bidea emanez. Eta aldi berien, euskera gure kulturaren eta nortasunaren giltzarri gisa indartuz. Guztioi beraz, eskerrik asko zuen lan eta konpromisoagaitik. Amaitzeko, datorren urtarriaren 25ean gurekin bat egiteko gonbidapena luzatzen dotzuet. Gure gazteen talentuaz gozatzera, euskera bultzatzera eta batez ere euskal kultura partekatzera. Ainoak esan dauen moduan, da kultur zinegotzina zen moduan, pozik egoteko arrazoia badiko guz, beste urte betez, Amoribi eta Etxano izango dalako jaialdi honen agertokia. Eta pozik gagoz baita musika bulegoa, Gerediaga eta artistetako bat bertan egoteagatik. Datorren larun batean urriak 25, Amoribi eta Etxanoko kaleak musikaz eta talentuz beteko dira. Guztira 11 emanaldi izango doguz jaialdi honetan, euskal artista eta gazte taldeak eskainiko dabezenak. Artista eta talde hauek musika estilo anitzak eskainiko dituzte. Euskal musikaren aberastasun eta aniztasunaren erakusleiorik nabarmenenak. Kontzertuak eguerdiko ordu batetan hasi eta gaueko 12 arte luzatuko dira. Musikaz eta dibertzioz beteriko eguna izango dugula bermatuz. Emanaldiak ere agertoki ezberdinetan emango dira. Musika herriko txoko eta bazter ezberdinetara enoanez. Jaialdia Arraibi plazan hasiko da, Larru eta Lagunak taldearen kontzertuarekin, Euskal Herria plazan DJ Kene eta stand-up kontzertuagaz, Zezila Gaiartzagoitian Naz taldea arituko da, Bintaz tabernan, aldiz, Heriotz taldea. Zelaitako kontzertu gelan, Aria eta Ziraunen kontzertuak izango duguz, eta azkenik Amorebi eta Laugarren frontoian, Silibito Records, Mirari, Kainakai eta Albina Stardust talde eta artista gazteak izango duguz. Azken bi hauek jaialdiari amaiera emongo diotenak. Nabarmendu sarrerak doakoak izango direla eta edukira bete arte jenteak aukera eukingo dauela bertara sartzeko. Hemenaldiaz ganera pintxopote berezi bat izango da, ordu 2:30 lauretara Urtza tabernan. Musika eta gastronomia uztartzeko helburuagaz. Aipatu baita, lehen aipatua zen toki ezberdinetan, helburua tabernetara be musikea eta jentea hurbiltzea uki dugula. Labur bilduz eta amaitzeko, Musikagaz Fest, artista gazteen talentuaz gozatzeko, euskaraz musika babesteko eta gure gaztei kultur aisialdi berritzaile eta hurbila eskaintzeko aukera paregabea izango dugu. Eta Ainoak esan bezala, guztiak gonbidatu nahi zaituztegu datorren zapatuan Zornotzako festival honetaz disfrutatzera. Aurkeztu naute moduan, Meñat Gaztelurrutianaz, Gerediaga elkartearen izenean ator, ezagunagoa izango zaizue igual elkartea Durangoko azoka antolatzen duelako bere bezalako jardunagatik baino.
Eta hortik hasiko naiz, ezta? Guk Durangoko azoka antolatzen du, eta Durangoko azokaren helburuetako bat, ez bakarra, baina helburuetako bat euskal kultura ikusgarri egitea da. Urtean egun batzuetan, 4 egunetan, nahi bada astebetez, euskal kultura, agendan erdigunea hartzen du euskal kulturak, eta ikusgarri egiten du, zoritxarrez ganerako urte guztian ez daukan beste, ezta? Horregatik da importantea Durangoko azokaz aparte, ganerako urteko ganerako egunetan ere ikusgarritasun hori ematea. Eta urte osoan ematen zaio beste bidatzutatik ikusgarritasun hori, adibidez horretan zer esan handia daukazue kazetariok, gaur etorri zareten kazetariok, zein prentsa horrekotara joaten zareten, zer argitaratzen duzuen, zuen lan oso importante da horretan, kultur ekosistema osoan osatzen dugun eragile guztiok importantzia daukagu moduan kazetari hona oso importantea da, eta zer esanik ez kultur programatzaileena. Kultur programatzaile askotarikoak dauzkagu Euskal Herrian, badaude herri ekimenekoak, badaude kultur programatzaile pribatuak, eta zelan ez badaude kultur programatzaile publikoak. Eta nik uste dut, edo guk uste dugu, gogoeta egin behar dugula, zer argitaratzen dugun, gogoetatu behar dugun, zer programatzen dugun, zergatik programatzen dugun, eta norentzako programatzen dugun. Ze kultura, askotan esan dugun moduan, ez da aisialdia bakarrik, ez da denbora pasa bakarrik. Horri lotuta, esan dezakeguna da, Musikagaz Fest jaialdiak ardura horietako batzuei erantzuten diela, ez da? Euskarazko musikariak, musikaria hasiberriak, gazteentzako musika. Guk aurtengo Durangoko azokan erabili dugun leloa hartzea ematea da, eta izan da, eta lelo horren atzean egonda euskal kulturaren problematika bati erantzutea. Eta da, euskal kulturak ez daukala nahiko hartzaile bere herrian. Euskal kultura esaten dugunean euskarazkoari buruz ari gara kasu honetan. Eta esaten nuen moduan, festival honek, jaialdi honek horri erantzuten dio, sortzaile berriak daude, euskaraz egiten dutenak daude, gaztentzako, publiko berriarentzako, eta neurri handi baten horri erantzuten dio, baina ez horri bakarrik, erantzuten dio baita ere, hasi berri batek behar duen profesionalizazioari edo. Nola egiten du lan, nola egiten dute lan sortzaileek, ze baldintzatan egiten dute, baldintza duinetan egiten dute, badakigu festival honetan baietz. Durangoko azokak badauka horretarako programa bat, DAPRO izena daukana, musika bulegoarekin batera antolatzen duguna. Programa horretan aurkeztutako lan batzuk daude egitaragoan, zorionez, horrek asko posten gaitu, baina horri buruz Rutek hitz egingo dizue, zer den programa hori eta bar. Ruth Manzano nauzue, musika bulegoko komunikazio arduraduna. Musika bulego elkartearen helburua Euskal Herrian sortzen dan musika sustatu eta merezi dauen ikusgarritasuna emotea da. Eta horretarako urtean zehar hainbeste ekimen eta jarduera antolatzen dugu. Eta horretako jarduera bat topaketa profesionalak dira. Beinatek azaldu dauen moduen, DAPRO topaketa antolatzen dugu Durangoko azokaren testu inguruan. Topaketa horretan sortzaile berriak, euskarazko sortzaile berriak, aukera daukie programatzaile publiko eta pribatuen aurrean euren lanak eta proiektuak aurkezteko. Eta horretan ibili gara, orain dela 7 urtetik ona. Orain dela 3 urte, Amorebieta-Txanoko udala, ekuazio honetan ere sartu zen, Musikagaz festival honekin. Zein zan helburua topaketa profesional horretan aurkezten ziren proiektu batzuk, kontzertua emoteko aukera izatea. Horrek zertan lagunduko dau, sortzaile berriei profesionaltasun bidean laguntzea, euren proiektuak eta lan berriak erakustea, eta gizartearekiko publiko berrien sormena. Horretan bebai, musika bulegoak, hor dabil, publiko berriak sortzea, garrantzia handia dauka guretzako. Gainera, esan behar dugu Musikagaz festival honetan, artista eta musikari guztien lan baldintzak
errespetatu egiten direla, eta lan baldintzan duinak errespetatu egiten direzela. Artista eta talde guztiak topaketa profesional horretan aurkezten dabesan katxetak errespetatuz, jabetza intelektualaren inguruan, euren eskubideen inguruan, dana errespetatu. Beraz, gure helburuekin bat egiten dabe guztiz. Musika eta sortzaile berriak lagundu, profesionaltasun bide horretan lagundu, euskara sustatu eta noski berdintasuna. Aurtengo musikagaz festival honetan, badaukagu LGTBIQ+ kolektiboan diharduen artista batzuk, eta musika bulegoaren beste helburua da musikan berdintasuna sustatzea. Beraz, guztiok animatu, larun bat honetan Zornotzara etortea eta musikaz gozatzea. Eskerrik asko. Bueno, nik ez dut ezer prestatu egia esan, baina esan nahi nuen, eskerrak eman nahi ditudala aukeragatik, gure kasuan, Dapron egon ginen, eta izan genuen aukera geure proiektua aurkezteko, eta orain festival honetan gaude, eta ziur nago gauza gehiago aterako direla. Baina horrela, kartela ikusita, ikusten ditudala talde asko, ziur nagoela, igual jende asko ez dituela ezagutuko, eta denetarik dagoela. Orduan, eskerrak ematea bebai, ze uste dut hemen talde independente asko daudela, eta laguntza behar dutenak bebai, ikusgarritasuna izateko eta ahazteko haien proiektuekin, eta hori oso garrantzitsua dela. Ze uste dute azten diren taldeak ez daukatela hain erraza, eta oso aukera polita eta ona dela ahazteko eta jende asko haiek ikusteko. Eta gero bestalde, uste dudala, festival hau dagoela super ondo, doainik delako, eta ostras, animatu nahi dut gazteria guztia etortzera, ze, normalean, holako festival handia, hainbeste taldeekin, ostras, doainik izatea, etorri behar zaretela, eta animatzen dudala jendea etortzera, ze egun paregabea izango da, egongo dira 11 talde, egun guztiko plana, eta oso ondo pasatuko duzuela. Eskerrik asko.